benetan esateko, eta badakituko gogorra dela, baina argazki ez da polita. Nik uste dut erronka oso handia dauzkagu, tamaino bat behar dugula. Eta errealitate da, tamaino, gero eta gutxiago garela. Azken hamarkadan, galdu egin dugu erkidean, 74.000 persona kapaz lan egiteko. 74.000. Kasu honetan Gipuzkoako Foru Aldundiaren ikuspuntutikan, importantea da baita ere, talentu horiek, pertsona horiek jakinda gero eta gutxiago direla, baino sortzen jutia baita ere talentu hori bertan, erakartzia baita ere, errotzea, zuk ondo esan desun bezala, eta enpresa baten aspaldi esan zidaten bezala loratzea. Daukagu hezkuntza sistema bat, unibertsitate sistema bat, emaitza nahiko txukunak emate dituna, naiz eta beti dago hobekuntzarako margena, baina horrekin ez dugu nahikoa. Kanpoko talentua erakartzeko nik uste ez gaudela oraindik prest, ez dauzkagula markoak, ez dauzkagula prozesuak, ez daukagula sensibilitatea, eta bide bakarra daukagu. Ze barneko garapen endogenoko talentuarekin ez zaigu nahikoa izango, ez da reposiziorako ere. Gure enpresak eta gure sistema bultzatzeko behar dugu batez ere STEMko jendeak, eta jendek gero eta gutxiago juten dela. Gure sistema unibertsitatea emakumeak erdia baino gehiago die. Baina gero juten badimazea ingenieritzan, eta datuz dauzket estatu mailakoa, baina hemen, parecido izango die, 26%. 26%. Askoz anitzagoa izango da, gaur baino, baina nik industriala izango dela aurreikusten dut, gaur dan bezalaxe, beste industri batekin, agian digitalizatuagoa, automatizatuagoa, beste sektore batzukin, baino, nik usten dut baita ere, herri honek jakin izan dula reinventatzen, aukiditula baita ere, rekonbersio eta aldaketa desberdinak industriari dagokionez ere, nik uste aurre egingo diola, eta aldi berean ikusten dut baita ere, identitate hori mantenduko dula, bai. Barneratu egin behar dugula, emigranten herri bat izan gara. Izan garea emigrante eta orain inmigranteak bertu. Eta hori aldaketak eukiko digula, eta bai, euskera, eta gure kultura, eta gure... Baina hori barneratu egin behar dugula, eta proaktibo izan behar gala. Nei gustatuko litzaidake, hori, aipatu da moduan elkarlanean, ez dago beste modurik, ongizatea eta beraztasuna eta lehiakortasuna, eren bila lanean aidan herri bat bezala konfiguratzea, ez? Eta lan hortan aritzea. Eta esan dugun guztiaz gain optimismoarekin, zen nik uste ez dagoela alternatibarik optimismoarekiko.